amaren aldetik umezurtza eta aita alkolikoa. Izaera bakartia oso barnekoia. Zertan zabiltza hemen? Zure bila, gosaltzera joateko. Zer joango gara. Bale. Batean egun bakarra egin behar zuen. Baina lehenengo egunaren ondoren beste bat etorri zen, eta gero beste bat, eta... Baina zenba denbora darama hemen? Ia hasieratik. Zer? Eta bere gurasoak? Ez dakite zer, oporretan daude. Zindu sinetxi. Zuei gezurretan aritu naiz, eta oso gaizki sentitzen naiz. Baina nola etzen duten harrapatzen, eta bera oso gustora zegoen hemen... Joan egin behar du Basakabitik berehala. Noski. Ulertzen dut. Baina meze, ez esan nik salatu dudala. Kaixo, Gontzal! Zer gertatzen da? Ez errez, konpondu dugu dagoeneko. Bere mutilak egunak daramatza Basakabin eskutuan bizitzen. Ze iruditzen zaizu? Oso erromantikoa. Bueno, ez hainbeste. Maitane, mutil bat kolatu zaigula. Eskarela enteratu ere egin! A ber, mutil bat, ez da edo zinbalitz ere? Bere mutil laguna da? Bueno, baina egin duguna oso gaizki dago, onartzen dut. Nik maitasunagatik gauza bera egin nuke. Joan egin behar du hemendik. Gizajoa, zuri pentsatu ondo ez da zer gertatzen bat gehiago egoteagatik bik jaten duten tokian iruk ere bai? Eta botatzen baduzu ez dizu inorkenduko malefika izena bizi guztian. Bueno, dagoeneko inorkesti horrela deitzen. Arauak arauak dira. Ezin dugu hau pasatzen utzi. Bota egin behar dugu. Noa. Ez dut horretatzen nahi. Galdera bat besterik ez. Noiztik dakizu. Gaixotasunarena. Miguel lekuan zora behatu eta medikoaren gana eraman indutenetik. Beste inork daki? Etxekoek. Punto. Matxinek ez daki ezer. Horregatik utzi zenuen. Galdera bakarra esan didazu. Eta lau egin dizkidazu. Esan dizut ez du daletze egin nahi. Baina kontatu egin behar duzu. Orain denek uste dut ez du zarela gaiztoa. Ta? Niri bost. Ez dut inork jakiterik nahi. Entzun? Gero eta okerrago egiten duzu. Nola egin dezakezu lo hor? Lo egitea bakarrik izango balitz. Oraindik ez dakit nola bizirauten dudan hemen. Egunon! Kaixo. Etorri nirekin. Matxin! Matxin itxain! Zer modu zaude? Nizan ditut egun hobeak. Ez pentsatu hori. Etortzeko dauden gauza on guztietan pentsatu. Ate asko daude zuk zabalduko zain. Ireki, eta sartu besterik ez duzu egin behar. Farkatu? Aurrera begiratu behar dela. Bizitza ustekabez beteta dago. Baina ez duzu etxi behar. Imaginatu,
hegazkin batetik parasutarekin salto egiten duzula, zabalduko den jakin gabe. Edo bizikletan aldapan berazoa zela fren hori gabe. Hori da bizita. Arriskatzea, erortzea, eta berriz ere zutitzea. Ondo zaude? Bai, coach motivatzailea izatea pentsatzen ari. Nork bere buruari laguntzeko eta hobetzeko liburu hau irakurtzen ari naiz. Zer moduz egin dut? Flipatzen ari naiz. Banekien, hori xedan irea. Eta nola jakin dute? Ba, ez da arrastorik ere. Jo, ze fuertea. Ze, ze gertatzen da? Urtzi harrapatu dutela. Ai, ama? Zuri agertu bagela. Hola, bapatean. Zuk salatu duzu. Nik? Ez. Bueno, pixkat. Pasatu egin zara. Harto. Ai, urtzi! Bua, asko sentitzen dut. Zure urtza sentituko dugu. Bubu asko sentitzen dut. Baina, bueno, behintzat agurtzen utzi dizute. Udaleko amaitu arte geldituko nahi. Zer? Ze ondo! Zerionak? Maitane konbentzitu duzturi. Esan du berak maitasunagatik edo zer gauzta egiten duela. Eta bat zor diozula. Ezer jatorra. Eta honena, ofizialki Basakabiko ikaslea nahi. Guztiokin jandezaket, klasetara joan, igeri lekura... Ai, bubu, hementik aurrera elkarrekin egun osoan! Haze, suerte, agotan! Urtzik arazorik txikiena sortzen badigu, errua zurea izango da. Mesede, ze arazo, puska badata? Kalamidade hutsa gara, okupa bat sartu zaigu. Ez gara konturatu eta gainera azkenako azrankinean. Azkenak! Hau lotxagarria da. Lasai, zeinek daki hori. Marker? Kaixo zuri, zer moduz? Bueno, jakindu nik dakidan norbait, azkena doala udalekoen rankinean. Eta badakizu nordoan aurrena, Markel, The Box. Eta nilanean nabilen udalekua. Nire karisma eta profesionaltasunarekin, rankinaren lehen tokira eraman dut. Baina zuri, relax! Badakizu zer den azkena joatearen onena, atzerago ezin zarela erori. Bueno, agur eta zorte hon, beharko duzu eta... Zintu sinetxi. Markel gure aurretik. Markel! Lasai, amaierako emanaldiarekin gaindituko dugu. Zen manaldin, ez dira entxeiatzen harin, ez diote elkarri hitzik ere egiten. Behar bada bultzadatxo bat eman behar tzaie. Maitane, zuk ez presionatu inor. Okerrago izango data. Ez den olabait bultzatu behar ditugu. Bai. Jakina, orain txilekiko dizugu. Boskore naita. Semearekin hitz egitera dator. Nahi duzu ni joatea. Barkatu. Ez. Zuk onena, ezerrez egitea. Irten ja. Biltzen zara bizikletan? Nahi baino gutxiago. Mendia gustatzen zait. Baina mendiko bizikletak izugarri garestiak dira. Puf, pasada bat. Banku bat lapurtu behar da bizikletan ibiltzeko. Animatzen bazara abisatu. Elkar ikusten jarraitzea espero mendikan irten dakoan. Gutxien ezagun moduan. Gutxien ez.
Non bizi zara? Urruti. Baina bizikletan joan daiteke nahi baduzu ikustera? Bai. Atrakoan harrapatzen ez bazaituzte. Zai. Nagoaz? Bai. Kafe bat? Ez, eskerrik asko. Hemen da. Kaixo, Itatxo. Bakarrik utziko zaituztet. Kaixo. Erreskatatzera zatoz. Azkenean, nire gauzak hartu eta joan egingo gara. Ena ez horretara etorri. A ez? Ez. Zure aurrerapena ikustera etorri naiz. Nire aurrerapenak? Bueno, bizirik jarraitzen dut. Hori ez bazaizun nahiko aurrerapen iruditzen? Basakabira etzaitugu sufritzera ekarri. Egokitzera eta lagunak egitera baizik. Lagunak hemen. Aita, zuk ikusi al nauzu. Ba, nik ondo ikusten zaitut? Ez esan hori, zelotxa. Neska zoro batek nire arropa guztia saldu du eta hau jantzi beharra izan dut. Bigarren eskukoa da. Ara, zeme, nik nahi dudana da zu ondo moldatzea inguru ezain esklusiboan. Zergatik? Hau delako mundu erreala. Baina itatxo, ni ez dinaiz mundu honetan bizi. Egokitu beharra daukazu. Hale egin du. Bestela akabo etxeko zure privilegioak. Apa. Agur bikote. Oiek elkarrekin daude. Egin kasu. Segarren zentzumen bat dut horretarako. Begietara begiratzen diet eta zapla. Argi dago. Ta ze ikusten duzu nireetan? Txoratuta ez daudela nigatik. Ba, bai, bai, oso garatuta daukazu segarren zentzumen hori, Kriston subida jarekin nago. Orain ezkutatu beharrik gabe. Nola gozatuko dugun elkarrekin. Listo, Bubu. Be, norbaitek baino txabat? Bai, bai. Venga. Zendut gehiago. Ez dakiz zer egin gainetik entzuko. Ai, gizajoa. Hain da jatorra. Ai, pixkaterako. Baina orain lapa bat ezala daukat itxatxita egun guztian. Hori karba da, Gontzal, salatzeagatik. Zerratik ez da desmaite mintzen bingoz? Ah, ni nire lehenengo krasarekin desmaite mendu nintzen, hor txartean txistorra zati bat ikusi nionean. Ostailak bilatzera jolastuko gara. Wow, de pasada. Hemen daude. Nola egiten duzu hainbeste lagun izateko? Orain lagunak egin nahi dituzu? Nigatik balitzez. Baina aitak hori nahi du. Zer egin beharko nuke? Hasteko, bestei bizkar gainetik begiratzeari utzi. Eta ez hitz egin diruaz bakarrik. Komplikatua. Laguntzea nahi duzu ala ez? Ez dakit esan dizudan, baina coach motivatzailea izango naiz. Orain bai hasiko naiztela kezkatzen. Eta aurpegi hori? Zer du da nire aurpegiak? Irribarrez zaude? Askotan egoten naiz irribarrez? Bai. Ez. Bueno, berdin dio. Noa, Lea eta talde osoa motivatzeko konponbidea daukat. Itxoi. Malefika planean, ala Frozen planean. Ospetsu bat gure neskamutilekin jotzera etortzea lortu dut. Ospetsu bat? Nor? Hori izan dizut esan. Hanka sartuko duzu. Esan, mese, mese, mese. Zer! Nora lortu duzu? Nire lagun bat bere laguna da. Arazoa kontatu diot eta... Izan dizut sinistu zen. Eta gainera, lokalizazio bila dabil bideoklip berriak grabatzeko. Eta basakabeko zen edo. Hori kristona litzateke errankinean igotzeko zer egitea nahi duzu.
benetan lagundu nahi duzu. Noski, bai. Barruan, ez egin ezer. Baina nik egin dezake... Ezerrez. Argi dago? Bai. Badakizu nor etorriko den Basakabira bideoklip bat egitera. Ei, lekua gorde izut. Uf, agian eguzki asko ez da. Eskerrik asko, baina uste dut itzalera joan naizela. Iepa. Pa. Ondo zaude? Ezin hobeto. Zergatik ez zaude besteekin? Bero handiegia kaltegarria da gaixotasunaren sintomentzat. Hotz handiegia bezalaxe. Eguzkia ez da onain orentzat. Nire izebak egun osoa eguzkitan ematen du, eta bere aurpegiak maaz pasario du. Horren lagunak ara? Sekula ez diogu utzi izateari. Bale, gure tirabirak izan ditu. Oso txungak. Bai. Baina orain, zure horrekin, txorrada bat iruditzen zaidena. Ez dut penarik eman nahi. Badakit. Kaka bat da gertatu zaidana. Baina, ondo nago? Ez daukazu minik. Normal nago, beti bezala. Kontua da, batzuetan... Zora bioren bat euki dezake dela, edo posible dela eskuak utxe egitea. Ei, oso gutxitan gertatu zait. Eskerrak. Bestela nola jango zenuk ez dopa. Kontatuko dira zuen txistea? Ez, oso txarra da. Geldituko gara gero bizikletan buelta bat emateko? Bale. Ei, neskak. Basakabi kristona da. Pozik ikusten zaitu? Pozik? Nola ez ba. Toki ikaragarri honetan eta daukalan muntilagun puska honekin. Ui, ubo. Da berri txekaz, ametxeiten dodan eraberian. Zure begi txekaz, zure begi txekaz, ametxeiten dod nik. Nire parte bat egin zara, uka ezina bihutu jat. Barruen ikutu nozu, barura zesatu zara. Desioaren eragina pasioak bizten dozuz. Nez izango zara nireta. Da nagoen moduen nago zuri begire. Barkatu.
istripu txiki bat izan da. Ai, ai, bikoten moñoño egiten duzu, eh? Baiet, onena. Aizue, garaz ikusi duzu, eh? Handik pasada, lehen. Bai, eskarrik asko, erarte. Hoiek in love daude fijo. Baizea, ezinezkoa da. Kaixo. Zer moduz? Ondo, bena ongi. Gaur edortari segi diot. Hemen ikurbil dagoen txalet batera joan da. Txalet batera? Zertara? Kanpoan gelditu da. Denbora desente egon da eta gero joan eginda. Etxea, Eneko Izagirre izeneko batena da. Ezagutzen duzu? Ez. Zerraroa. Hemen ikan joan bilgainera. Mugimendu sosmagarriri ikan errek? Ez. Bueno, gaur bere gauzak miatu ditut eta nire txosten bat dauka. Adingabekoen zentrokoa. Txostenean nire datu pertsonalak daude. Nire afizioak. Horregatik moldatu nintzen hain ongi berarekin. Nolatan izan ez hain tuntuna. Ei, ez zara tuntuna. Engainatu egin zintuen, profesionalak dira. Ja, baina zer nahi dute? Berarekin enroiatu zara, ez da? Ze? Segi niri. Anerrekin zaude. Zazuri zein porta zaizu. Luken, enago zurekin eta kitxo nahi dudana egingo dut. Zazuk, zer egiten duzu hemen berriz ere. Eta zuk, egun guztia garaziren atzetik txakurtxoa bezala. Luken, obeduzu joatea. Eta ez etorri gehiago. Zuixo. Guazen. Barazi, oker zabiltza. Utzi pakean. Ez du zurekin ez zeriakin nahi. Aner, ustazu. Lehenengo, oe egiten ikasi behar duzu. Zertarako, ez dut bizi guztian gehiago egingo. A ber, zuraitak jende normalaren bizimodura egokitzen nahi du, ezta? Pobreen bizimodura. Bueno, ba lehenengo, oe egiten ikasi behar da. Ta gaur ikasiko duzu nahi eta nahi ez, zuk bakar-bakarrik oe egiten. Venga! Gaizki! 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 Kitxo, ezin dut gehiago. Lortu duzu? Zer? Bai, begira! Krak bat naiz! Ei, Oskar, saioarekin geldituta gaude bizikletan ibiltzeko? Nienoa. Zeba? Bero handiegia egiten du. Ados. Eta zer egin nahi duzu? Irakurri. Baina zazu? Egia esan nik ere ez daukat bizikletan ibiltzeko gogorik. Lea, ez duzu negatik egin behar. Lasai, ez zara munduaren zilborra ere. Eta bizikletak? Bero handia egiten du. Beste zerbait egin dezakegu? Zer gertatzen zaizuen nirekin? Ez, zergatik. Ni taspaso egiten duzuela ematen, no? Baitzera, ez deguzu taspaso egiten. Saioa, ez burua jan. Ez dugu bizikletan ibili nahi besterik, ez? Pasaden astean ezin zenuten elkarrikusi. Ta orain, orain munduko lagunik onenak zareten. Ta ni, ez dakit, ze galdu dut. Hori nahi zenuela uste nuen. Taldea izatea berriz ere. Bai, baina ez kara taldea. Zuek biok zarete. Ez moskeatu. Gurekin geratu eta beste plan bat egin dezakegu? Ez. Ez dut beste planik egin nahi. Ez dakit zer egiten zenuen norberarekin. Aner, ezin dut baztertu besterik gabe. Ia hiru urte eman ditu galkarrekin. Bai, baina bukatu da. Berriz badator abisatu niri. Ez dut ezagutzen Luken hori. Ez dakit zer gertatu zaion. Lasai. Zurekin nago.
Liburuak ez dauka ezer, sanotik. Tio, uste dut birikaren bat galdu duzula bidean. Usaindu, gidatxe hondi daukat. Tio, alde. Libera. Zuzu dutxatu behar? Sentitzen dut, baina planaren parte da. Urtzirekin ezin badut nik moztu, berak moztu beharko du nirekin. Eta nazka eman da lortu nahi duzu? Primerako plana, baietz. Bubu, zure utxa hondia sentitu dut. Nik ere bai zurea. Izterdik iratxa daukazu. Ja, baina ez daukat dutxatzeko gogorik. Ez daiz inporta, ez ez. Inporta niri? Zoratu egiten hau. Hokei aldagelan ezagutu ginenekoa gogor arazten dit. Zer di usain hau. Oe egiten ikasi duzu, orain? Lagunak egin behar dituzu. Lehenengo araua, ez izan bordea. Nien naiz bordea. Osko, ez duzu ia inorekin hitz egiten. Eta egiten duzunean zuzea aberatxazaren eta besteak ze pobreak diren esateko da. Ah, hori da borde izatea. Beste gauza garrantzitsu bat. Hitz hauek esaten ikasi behar duzu. Eskerrik asko eta mesedez. Zertarako? Errespetuzko oinarrizko hitzak dira. Mesede bat egiten badizute, eskertu egin behar da. Eta zerbait eskatu nahi baduzu, mesedez eskatu. Nik ez dut ezer eskatzen, erosi egiten dut. Hemen ez daukazu dirurik, beraz horrek ez du balio. Beste gauza garrantzitsu bat. Elkarrizketarako gai egokiak topatu behar dituzu. Zertaz hitz egiten duzu zure lagunekin? Gauza arruntez. Nola doazen diru inbertsioak, jate berriren bat erosi duten. Bosko, gauza normalago ez hitz egin behar duzu. Adibidez, kirolak. Ze kirol gustatzen zaizkizu? Golfaz aparte. Bela, tenisa eta ekitazioa. Eta zerbait normalagoa? Eskia. Kirolako beuztea, eh? Badakit, jatekoak. Zer duzu gustokoen? Pizza, hamburguesa, kebaba? Angulak, foie grasa eta sushia. Lan handia daukagu aurrean. Zagiten duzumen bakarrik. Lea tanuarekin buelta bat emateko gelditua nintzen, baina? Salduta utzi zaituzten. Bai. Orain, ondo daude berriz ere, horrela bat batean. Ta ni pozten naiz, baina sobran sentitzen naiz. Zu sekulatza be sobran. Aizu, ta zuk ze moduz armazu nuarena? Ondo. Gaizki. Nirekin primeran egotetik mozera pasada. Horrela bat batean. Ez dut ulertzen. Ja. Noa oso impultsiboa da. Baina txikitatik gara lagunak. Beti hitz egin dugu gauza guztietaz, eta orain pieza ezagun ematen dugu. Sentitzen dut. Nik ere bai, salduta utzi zaituztelako. Aizu, nahi baduzu zurekin joango naiz bizikletan ibiltzera? Bakarra daukagu. Igo, fiera mango zaitut. Venga, mi aldiz egin duta. Bale. Eldu, eh? Bai. Kontuz, eh? Bai, bai. Kontuz, eh? Zore atzeraino gustatzen zait baratxo. Sentitzen dut atxarragatik. Gaba, nire ere izugarri gustatzen zait. Zure gatik mozten nintzen, baina inbeste gustatzen bazaizu. Kaixo? Zuek laurak entxeatzera animatuko zaituzten albiste badaukagu. Flipatu egingo duzu, eh? Zuekin batera abestera etorriko da. Xabi Solano! Zer? Ke pasada! Ura besterik ez da, ez duzik... Urduri xamar dago abeslari famatu bat datorrelako. Buah, ze guaia, Xabi Solano ez dagutuko dut. Bere kontzertu pila ikusi ditut. Zuei ez dizuei ilusio egiten?
Ez gara entxeatzen ari. Baina berarekin abestuko duzu, ez da? Alagin beharko. Besteko pozak askatu egiten hau. Ondo zaude? Susmorik badu? Ongi nago lasai, irentzi egin du. Eskerrak etortzen ikusi duzu. Grazi, pentsatzen egon naiz eta zurirekin hitz egin behar duzu. Jakin dugun guztia kontatu behar diozu. Bai, bai, errazio duzu. Beste goza bat ere esan nahi nizun. Bihar edortaren trastelekoan sartuko naiz. Ze? Burua galdu duzu? Ez aurrera eta zatzera gaude, eta zertan dabilen jakin behar dugu. Seguru arrastoren bat topatuko dudala. Luken, ez arriskatu, mesedez. Fidatu nitaz. Zuk hitz egin zurirekin. Zer gertatzen da? Zaztuta dago! Ha? Ba, niri beroa irten zait? Zutu gaur, Xabi datorren egunean. Ez desesperatu, fijo ez dela konturatzen. Baina bada espada gorde tartetxo bat. Bai. Xabi. Bai, bai, 11etan primeran. Bera da. Zuk abisatu heltzean. Eta irekiko dizut. Bale, eskerrik asko. Ze fuertea flipatu egingo dut ikusten dudanean. Ikasleek ikusten dutenean esan nahiko duzu? Bai, bai, hori esan nahi nuen. Por cierto, pentsatu dut etortzean agian Maitan ezer esan izun atzo? Zuk ez egin ezer. Ez Maitane, zurirekin ez egin nahi dut. Bakarrik utzuko zaituztet, kontuz ez parekin oso estresatuta dago. Zagartatu da. Eta zer ez, ez dago urberorik. Maitanek hanka sartzen du etengabe eta azkena goaz rankinean. Lasai, nire mobedak. Zer nahi zenuen? Zerrez, zera azterketa daukat endokrinoarekin, diabetesagatik. Baina ez daukazu lagundu beharrik. Motu hautziko diazu? Pentsatu dut oporetara joaterakoan aire zabaleko zine batera joan gaitezkela. Super erromantikoa izango da. Eta gero... Segundo bat, Au, bubu. Bai? Zoragarria da hain harreman sanoa eta heldua izatea. Gu geu izan gaitezken harremana. Begira. Botak egingo dudala uste dut. Aizue, zuetakoren batek arazoren bat izan du dutxan. Ez dakit galdarako ari deitu behar diodan, ela... Galdetu bozkori, berak pasaitu mila ordu dutxan, bere xampu, hile egokitzaile eta maskarekin. Ez da nire errua zuek xampua eta gela bere izten ez jakitea, eta... Ai! Uste dut nik bukatu dudala. Oso ur beroarekin dutxatzea gustatzen zait. Eta orduak pasa ditzaket. Ozten hasi denean atera naiz, baina azkena nintzen. Zer asola dio ez? Zure errua. Okerreko hankarekin jaiki da. Jolas normalekin gozatzen ikasi beharko zenuke. Eskuak pilota batekin zikintzea jolasa da. Jolas jaitezke? Pasko!
Giltza galdu dituzu? Oh, ia bihotzekoak eman dit. Zer egiten duzu hemen? Lagundu? Ze ikusten dudanez ez daukazu arrastori sarraiak irekitzen. Tazuk bai. Zagatek eno horritzen. Zuko egiratu hortik. Pico? Bosko! Jotzela bota dit! Ez! Arrapatu egin behartzen nuen, hori da jolasa. Ba, jolasa uberaiek, baina runtagoa da! Arazi, ikusi hau! Planeatuta zeukaten. Begira! Hori da lenguan edo hartagon zen etxea. Pasakabitik gertu dagoena. Baina ez da lotura ote dauka guztiarekin. Ez da rastorik ere. Baina garantzitsua izango da. Eskerrik asko tortzea datik, eh? Bat zor dizut. Bueno, ni lagundu albaet, gustoa. Bueno, eta? Zer hitzen? Baleko politxea, eh? Men bakizu ze usai daun hemen. Men dao, musika usaia. Ai, ama! Ai, ama! Xavi Solano! Maitane naiz, zuriren lankidea. Hala, kaixo. Pintxoak ekarri ditut. Ai, Maitane, ze ideia ona. Bat nahi? Ba, venga, eskerrik asko. Nondik atera dituzu? Katerin enpresa batetik. Zer? Ezin diogo dozer gauza eman artista ospetsu bati. Lasai, gero egingo didazu bizua. Xavi! Zure abestien superfana naiztenak dakizkit. Nola da Marenekin abesten duzuna? Eldu da garaia eskertzeko eman didazun guztia. Irri barre honenak esnatzen ditugu. Hoi abesti politxea bai, baina ete esena da. Ni Marenekin beste bat abesten dut.
Udazken ilun baten egun euritxua zaroan Gogoratzen du nola egon nintzen kalean Zure esperoan Hori, hori, lehen aldia izango balitz bezala Ta ostoak jauzi ziren euri artean Ta ostoak jauzi ziren euri artean Etzago nire zer gustatzen etzaionik Guztiz erakargarria naun beretzat sekula santan moztuko berarekin. Ta zergatik ez diok egia esaten. Gontzal, iaia lortuta huen. Zesatera noanean beti zeukan beste konturen bat. Nik badakin Garazik eta Lukenek zergatik moztu zuten. Komplikatu aduk. Luken gauza arraroak egiten hasi zuen. Arraroak nolakoak? Metzekiat. Mezu arraroak. Ta amorratuta zegoan enerrekin. Etzekiat agian jeloskor zegoan. Zeloak? Hori dun? Urtzik nirekin mozteko? Beste bat gustatzen zaidala sinistu behar din? Edo, egia esan, eh? Adibidez? Kaixo? Aner, urtziri zeloak ematen lagundu behar didazu. Nirekin ateratzeko eskatzen bazabiltza, saiatu pixkat gehiago. Ez dakit ekarri bonboitxo batzuk, edo? Benga, mesedez, berarekin moztu behar dut. Ahaztu nirekin, eman aurpegia eta saiozu. Edo bestela, ba beste bat eskatu. Aio. Nondik zatoz? Se susta. Barkatu. Zer egiten duzu zuriren motorekin? Mediku azterketan ukan. Diabetearen kontuak. Ah? Nola, ez diazkun ezer esan eta etzaitu den egun osoan ikusi? Ez zenuen nire hutsa sentituko. Egun oso azugan pentsatzen pasatzen duela uste duzu? Ez dut uste. Badakit. Ta sekretu bat kontatuko dizut. Atxegin dut hori zugandik.
Gitarra ekarriet, probatzeko bereiak enpiskat. Hala, kontzertuetan erabiltzen duzuna da? Bai, hau da, bai. Utziko didazu. Mexe, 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 mexe. Bueno, baino kontuz, eh? Baina, bakizu jotzen? Ze pasada. Eseri zatxe, eseri zatxe. Ez du azer, ez du azer. Osori dago, bai. Ai, ai, ai. Bueno, ikasle jabixatzera noa. Ai. Ea ba, esan dakoaren errepasoa. Ahora lerdokeria bat etortzen zaizunean, zer egin behar duzu? Irribarre eta iso. Eta be aukera? Esateko ez erronik ez badut, gai aldatu. Oso ondo! Entzuten ikasi behar duzu, eta besteen gatik interesatzen. Besteen bizitza oso aspergarria da. Primeran, hortxe, Gontzal, praktikatu berarekin. Bai? Eta gogoratu, izan atsegina. Kaixo. Kaixo. Zera, zer moduz? Begira oso gaizki. Zer nire mutilagunarekin nazkatuta nago. Ezin dut berarekin moztu. Ena gustatzen zaio nigandik. Zalda izugarria. Eta ez dit inork lagundu nahi. Oh, izugarria, bai. Ze bajoia. Zuk lagunduko zen idake? Ez. Bosko! Ah, bai, barkatu noski izter behar duzu. Gauza bakarra. Urtzigu biok musu ematen ikustea. Mingaini gabe, pikito bat bakarrik. Zeloak emateko? A, dos. Baina trukean nahi dut... Trukean ez errez! Egingo du! Bai, bai. Miesker, miesker, miesker! Baina... Lagunei lagundu egin behartzaie, bainari gabe. June! June! Joder, ba, lekua... lekua apropos ikustet, eh? Bideoklipea grabatzeko. Pentsatu berdet, baina... Aba, gugatik primeran? Horantxe datoz ikasleak, ikusiko duzu oso jatorrak dira. Ondo zaude? Sandwichak etzun ba, kakabuetiak ukiko. Balitek, eh? Zeba? Nalaskikoa naiz. Hospitalea, joan behar dagat. Ai, ama, nahi duztu eramatea? Obez, obez, ez, ez, ez. Hemen gaude. Eta Xabi? Sentitzen dut. Presaka joan behar izan du. Politegia zen egia izateko. Zuk uste duzu Xabi Solanorena egia zela. Ala asmatu egin dute guk berriz jotzeko. Nola asmatuko dutalako zerbait? Joan egin behar izan du. Naupa, ikusi duzu esaioa? Zu ere hemen gelitu zara berarekin? Bai. Denok zaudete? Primeran. Zer gertatzen da? Minutanago. Ta ez da abeslari bat ezin izan dugulako ezagutu. Nazkatuta nago guztiarekin. Ba, grabi. Badakit, gauzak ez daudela ondo taldean. Baina hori ez da itzakia zentxeatzeko. Noiz utzi diogu taldean pentsatzeari norberarengan bakarri pentsatzeko. Badirudi, inori ez diola inporta datorren urtean bakoitza institutu ezberdin batean egoteak. Ta gainera gurea baino askoz txarragoan. Ez dizuea xola dena galtzeak, benetan. Ba niri bai, ta enago prest institik botan azaten ta zuen gandik bereizteko. Arratxaldean, entxeatzera joango naiz. Ta guregatik egingo dut, ez abeslari famatu bat ezagutzeagatik. Han ikuste espero dut. Denok. Denok.
eskerrak susto ba besterik ez dela izan. Ez, eskerrak autoan zeukan larrialdi hauetarako botika. Eta hala ere ezin izango du abestu pare bat egunez. Ai, gaixua, ze suerte txarra. Baina, zuri, gauzabek galdetu egin behar dira Katerina kontratatu aurretik. Baina, zu... Dena prestazteko. Bihar lehenengoak izango gara, rankinan. Non dago gure izarra? Oier? Jozuk zer egiten duzu hemen? Bideoklipa, ha? Maitane, kontatu dit. 10.000 euro gastatu ditut. Errodatzeko ekiporik onena erosten. Non dago? Ez dago bideoklipik. Hau ikusi nahi zuen erabakitzeko, baina gaur gertatu denaren ondoren. Zurik ez dio galdetu, alergiarik bazuen eta sandwich bat jandu, eta akabo. Zer? Jendearen alergiz jakitea udalekutako lehenengo mailako ikasketa da? Ondaino etorri naiz hankatxarronekin. 10.000 euro gastatuta eta alferrik? Nahikoa da zuri, eh? Nahikoa da! Bueno, baina hemen zaudenez, basakabin geratuko zara, ezta? Zinezkoa. Errehabilitazioa daukat, orainik ez nago topera. Eta disgustu hauek ez diate bat ere laguntzen. Zer moduz doa dena, nahi atxo? Ondo. Nobeda deri gabe. Grazi? Planen. Den arabera. Goizea medikura joan da, baina dena ondo. Medikura zertara? Ez dakit, azterketa batera. Nola ez dakizula? Bueno, diabetesari buruzko zerbait esan dit. Zerbait gertatzen da? Ez, lasai, nire kontu. Zu erne, eh? Beti nago erne. Talea falta dira. Batoz? Nik zardakit. Azken aldian beren airera da biltza. Ea ba, nola jolasten zen honetara? Errazta da. Ondasunak erosi behar dira. Eta diru gehien egiten duenak irabazten du. Ara, azkenean ondo moldatzen zaren zerbait, Markes jauna. Fitxak. Nik hartu dezaket autua. Bai. Eskerrik asko. Zer gertatzen da? Bosko eskerrik asko esan duzu? Benga, tia, ez flipatu. Eta guk bezala hitz egiten ere badaki. Egia, normaltzen ari naiz. Orduan nire kautxinak funtzionatu agendu? Nik integratzen laguntzea nahi nuen, ez garuna garbitzea. Hora guaz, zerraitik ez gaude besteekin? Itxoin, sorpresa bat da. Listo. Vale. Bat. Bi, tairu, ireki begiak. Zer egin duzu? Look berria behar zuen. Niri zea maten du. Noa zubieta. Denbora askotxo izabe ikustera etorri gabe. Bai, amolategia? Kaixo, egunon. Begira, Garazi Arrizabalagaren aita naiz. Kontua da, gaur mediku azterketa bat izan duela, eta uste dut gauzatxo bat azuzaiola. Nenekien hain lehiako razinenik. Egurra eman diguzu? Bajokatu learekin eta flipatu egingo duzu. Beti irabazten du. Ez da saioa? Bai. Zer du horrek? Juna, eh? Utzi txutxu mutxuak. Zer, bagoaz? Bai, gozer. Non gordetzen dago? Han, txokoan. Orain, eman musu. Orain? Egun osoa gainan daukat, hause daukerarik onena. Txon, txon, txon. Badaukaztun mentazko esperaia. Ez dago demoralik. Mejor azpile badago. Bihar pixena. Lagunekin musukatza gustatzen zait, eta... Hau desastre bada.
ikasleak bota egingo dituzte institik. Azkenak izango gara rankinean. Ez torturatu. Akats bat edo zeinek izaten du. Benetan uste duzu gaur gertatutakoan nire errua izan dela? Ez da zer gertatzen, benetan? Zer da eskatu dizudan gauza bakarra? Ezerrez, Maitane. Ezerrez egiteko. Eta zuk, ia gitarra txikitu diozu. Gero, ia akatu egin duzu eta errematatzeko Oierri kontatu diozu bideokliparena. Lagundu besterik enuen egin nahi? Zuk beti lagundu nahi duzu. Ordaindu ezin ditzakegun gauzak erosten dituzu. Ikasleak intoxikatu, okupa bat, ikasle ofizial bihurtu. A ber, zuri, ez da bidezkoa guztiaren errua niri botatzea. Zure happy rolloarekin nire bizitza eta beste guztiak izorratzen ari zara. Ez zara serioari. Oso, oso, serio. Ez dut beste minutu bakar batera irauten zurekin hemen. Edo zu, edo ni. Kaixo. Epa. Etorri zara? Entxegoa dago, ez da? Besteak etortzen badira. Ba, itxaron egingo dugu, elkarrekin. Eta ikusi duenean Boskori muturra jandio dala, ondoa jota joan da. Oraingon fijo utziko nau. Tio Gontzal. Urtze gizajoa, haze ostikoa. Badakit, baina ezin nuen gehiago. Gontzal, hitz egin behar dugu. Zerbait gertatu da? Boskori muix ematen ikusi zaitu danean, zerbait mugitu zait barruan. Egun hauetan, espero nuen Gontzal bat ezagutu dut. Sentitzen dut. Ni horrelakoa naiz. Badakit. Horregatik... Kondu nahi duzu nirekin emezortzi betetakoan? Egun osoan kopeti iun egon zara. Postu egin nahi zintudan pixkat. Lortu duzua. Aspalde nuen hainbeste barra egiten. Eskerrik asko. Horretarako dira lagunak. Bai. Itxoin. Kaka, entxegua, berandu gabiltza. Ia. Gotze. Taile egin bada? Zestakilloa zaren, June. Zora biatu egin da. Ze fuertea. Emozioa gatik izan da. Bai, seguru. Ontxe nator. Esan. Garazirin ambulategira deitu dut. Eta badakizu zer? Gaur etzeukan itzordurik. Hau da, gezurra esan dizu. Zerbait susmatzen duela uste duzu? Ez dakit. Zuk somatu diozu gauza raroren bat. Ez. Enaiz fio. Lana aktibatu beharrean gaude berehala. Entzun? Bai. Eskerrak. Txapeldun. Gogoratzen Harry Potterren azken liburuaren spoilerra egin dizunean. Aste betean etzen idan hitz egin. Merezita. Nahi gabe izan zen. Ja. Por zerto, ze liburuari zara irakurtzen orain? Zeba? Zut baino lehen amaituta spoilerra egiteko. Ez dut sinesten. Saio barandiran gaizto paperean. Zenik esan behar zuen. Lehen esan duzunen pentsatu dut. Eta arrazoi handia zenuen. Ez zi inporta zarazo ditugun. Taldeara importanta da. Ez dut uste leak eta noak berdin betxatzen dutenik. Ez dira etorri. Bueno, nau pikutara joaten bada ez da zure erroa izango. Altzen on guztia egin duzu. Ta zergatik sentitzen dut ez dela nahikoa. Saioa, zuk dena eman duzu. Beti bezala. Ez esageratu. Nen naiz esageratzen ari. Zubetiza behar laguntzeko prest. Alaia zara, jatorra, divertigarria, neska parta zara. Eskerrik asko ondo sentiarazteagatik. Ez dut horregatik egiten. Pentsatzen dudana da.
Beti pentsatu izan dudana. Zu ere... Barkatu, berandu gatuaz.